markatua, behitu, gehatu zitzaidan, kriston poza, Txikierdiko baserrita, Txikierdin inguruko baserrita, zuazen garaian hor dago zubi bat. Eta hoi hasita zegoen, eta hor zagon kriston saltza, eta etzian adosten, eta, claro, porque hor zubi horrek pasatzen da, 16 baserri, o ez dakit seguru, 21 badian, dia errentiko baserriak. Hortik pasatzen zen garaian, errentiko helmugatara jotzen zu, eta dia errentira dihoazten baserriak, errentiarrak dianak. Gainarrea, eta hor zuazen garaian, hor baserri asko dia errentiarrak. Eta hor kriston saltsak zeuden, eta hoi konpondu genuen garaian, batek esantzia, mekaniko batek etorri horreldu, zuhi batek, konponketak egitea. Esan jo, pues bizak, mekaniko batek. Aitor Etxeberriare mekaniko zan, alkate zana orduan, harrega asko landu zian, horrela, konpondu zan, saltza hori konpondu zan, eta hori beti goguan dakat. Mekaniko batek etorri biharrealdik, konpontzen.